Kirol elkarteko futbol atalean bi talde nagusienak etxean jokatzen zuten asteburu honetan, larunbatean hirugarren mailako taldea eta igandean maila nazionaleko neskan taldea. Irudietan neskak ditugu, igandean goizeko 11:00 aurrera astin izan genituen jokoan Mariño taldearen aurka. Lehen minutuetan norgehiagoka parekatua izan genuen, baina minutuak aurrera joan ala, irundarrak erakutsi zuten talde hobeagoa direla eta bereziki maila honetan lehen postuetan egoteko prestatutakoa. Ez dugu ahaztu behar, irundarrauek fitxaje asko egiten dituztela, talde indartsua dutela eta erakutsi zuten hori Asti futbol zelaian. Zarauztarrak dena den denboraldi polita egiten ari dira. 5 jardunaldi jolastu dituzte eta 4 puntu lortu dituzte, baina horri esker 10. lekuan ditugu, eta ezazun 14 talde ditugula Liga Nazional honetan. Pena izan zen dena den, zeren giro aproposa zegoen futbol egoki egiteko, Asti futbol zelaia ere primeran aurkitu zuten jokalariek, baina Mariñokoak gehiago izan ziren eta horrela onartu zuten azken finean zarauztarrak ere. Aurrera begira, datorren jardunaldian Lodozara bidaiatu beharko dute, hauek sailkapenean behekaldean daude eta agian unea proposa izan daiteke, berriro ere, garaipenaren bidera itzuli eta 3 puntu gehiago batu ahal izateko. Beste partida, 3. mailakoa, larunbat arratzaldean jolastu zen eta zarauztarrak Laudioren bisita zuten. Garaipena beharrezkoa dute zarauztarrak, zeren dagoenekoz jolastuak ditugu 11 jardunaldi eta zarauztarrak ez dute garaipen bat bera ere lortu. Dena den, 7 berdinketa egin dituzte eta horri esker une honetan 17. lekuan ditugu, atzetik 3 talde dituztelarik, beraz, jeitsiera postuetatik kanpo. Dena den, pena da, zeren larun batean ere zarauztarrak partida polita egin zuten, Laudio baino gehiago izan ziren jokoz, baina ate aurrean ez dute asmatzen eta jokalari bat gutxiagorekin geldituarren arabarrak, zarauztarrak ezin izan zuten euren atea zulatu eta utz eta utzekoarekin amaitu zen partida. Beraz, punto bat batzen dute, dagoenekoz zarauztarrak 7 dituzte, baina garaipenak dira hemen 3 puntu ematen dituztenak eta bide horretara jo behar dute lehenbailen gure mutilak. Datorren asteako Gipuzkoar derbia izango dugu, Beasain eta Zarautz. Beasaindarrak 11. lekuan ditugu 15 puntorekin eta beti esaten badugu ere, zarauztarrak garaipenaren bila irten behar dute. Ea ba, behingoz irunaka batzen hasten diren eta horri esker jeitsiera arrisku hori uxatzen hasten diren eta zailkapenean joan den urtean bezala leku lasaiago baten kokatzen zaizkigun lehenbailen.